Gauza da, Inigok eta biok urtebete daramagula elkarrekin eta egia esan, Ja ez zaizu gustatzen? Bai, gustatu bai. Baina, hori, batzutan zaila da gauzak esatea, ez? Eta hitz egingo bagenu. Claro, hasieran ez duzu hitz egiten, eta gero lotxa ematen dizu, eta... Baina zertaz ari zara, a ber, kontatu. Tio, sexuaz. Sexuaz. Bira, Oiana, hori onena, berarekin hitz egitea duzu. Ja, baina eske ezin dut. Baina, Inigok eta zu konfiantza duzu, ez? Bai, konfiantza bai. Baina... Osea, zuk Inigori praktika sexual desberdin bat proposatu nahi diozu, Eharra! Zadua, Edo nazionalitaten bat? Txerrikeriaren bat? Zeitzea, tio. Oiana? Tia, hori gustatzen daion jende mordua dago, Baina zuei zer gertatzen zaizue, Persiana bezala enrollatzen zala, tia? A ber. Batzutan, hori ez, egiten dugunean, min egiten didala. Baina batzutan, Baina batzutan, Batzutan, baina zesan nahi du batzutan. Baten bai bestean ez? Batzutan da. Baina zeren arabera, tio. Pistak egoz behazu baten? Zara erini, zertaz ari gara, Zimosia bada operatu behar duzu eta espala ez duzu operatu beharrik. Begira, tio, ez dizut ez zer esan. Ez. Bakarrik mine ematen dizula. Batzutan. Baina, Oiana, berak badaki min hartzen duzula? Batzutan? Noski. Berari ere min ematen dio. Zerk ematen dio min? Zuk min hartu izana? Zerk emango dio min? Txilibituak. Baina bakarrik batzutan, ez? Bai, batzutan bakarrik. Eta hori zerena izan daiteke? Zerrena izango da, ez gaudelako esitatuak, edo... Batzutan egiten duzula besteak egiten duelako. Eta beti ez daudelako berdin, Besteari zer gustatzen zaion pentsatzen jartzen zarelako. Fimozio okiko duen, azte munduko eserrez. Ez hitz egiteagatik, Mikel. Ez hitz egiteagatik, Zein komunikazioa. Batzutan. Gogorra, bai. Benetan, ez hitz egiteko duzun mania horrekin, zertaz hitz egiten nahi duzu. Jode, hitz egin gertatzen zaizuenari buruz? Berriro gertaz dadin, tio! Bai, erraz esaten da. Hitz egin. Oiana, niri esan diazun guztia, berari esan behar diozu. Nahi duzun momentuan, nahi duzun lekuan, eta nahi duzun bezala. Baina berari. Benetan, Ini, hitz egin berarekin, tio, nahi duzun hizkuntzan, baina hitz egin, Apa, Ini. Apa. Ze izera irakurtzen? Mina, Marguerite Durasena. Min alduzu? Ni bihotz mina estudan bitartean. Zer guapoa da, bera, Dios. Hau. Mina duzu? Ez, ba. Aizu. Batzutan duzun minetaz hitz egin ezkero, sendatu egiten da, ezta? Bai, ia beti. Aizu baina hemen maitasuna jartzen du ez mina, Nondik esan dut, ba.
ni guai naiz. Nere lagunak guai dira, nere lagunak ez direnak, oiek ez dira inolaz ere guai. Guai bizitzen gara, guai drogatzen gara, sartzen ditugu